Errekaldategia da enpresa familiar bat, zean hori indoku baserriek, gizentzen dugu zen txalak eta bildozak eta txarriek, igorreko karnizerin saltzea, ez? Gure arrasa da Pirineik arrasa eta ardilatza. Pirineikak eta ardik Gorbeien parke naturalean dabiz. Produktu batzuk nahiko prestigioso datukuguz eta, nozea Pirinean animetan gara holago parte hartzean. Elorrion egoten da Euskantzeguna eta inden da lau elkarteetan ogostak egiten dire eta herriko jentean artean botoak emoten duz. Lehenengo sari iribaz egin dut, azken baten da produktua gure odolostea Elorrio mailan guztabindala. Zenean badakigu arratiko, gure arratiko erako odolostea oso gozoa dela eta jakin dila beste herrialde batzutan beren gauze gozoa tako zela. Arratien gazteriek baserritik bizikure duela, aukerea bat duela, gogorrein duela. Aurrean datzek dela eta baserri munduak amaituten bada, arratia amaitute da. Arratie polite da eta baserri ingurue polite tire, baserritarra dozen bitartean. Eta, anik animetando gazteak, hasi ditezela, ziren generazio barri gatzera barri etorri egitezen. Arazoa da, produktuak okelak eta presio antzerakoan, hori badua zanpero gorantza, gauzia da, pentsuek eta danak esaten doriena, ez? Kostoak asko egon dorie, argindarrak asko egon dorie, eta ez da erraza baserri betero batea, lehengo presioakaz eta oin dauzen kondizioetan.